Nekazarien protestak Gipuzkoara heldu dira. Zenbait traktore Andoainen batu dira goizeko 7:00 WhatsApp bidez egindako deialdi bati erantzunez. Donostiarako bidea hartu dute eta goizean autoilarak sortu dituzte N1 autobidean Andoendik Lasarte horiara. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailaren arabera 2 kilometroko ilarak sortu dituzte errepide horretan. Eguerdian iritsi dira Donostiara Foru Aldundiaren aurrean eraman dute haien haserrea eta trafikoa moteldu dute. Gizon bat atxilotu dute Azpeitian, emakume bat bortxatzea egotzita. Salaketaren arabera sexu eraso atzo gertatu zen Azpeitiko inauterietako elegante egunean. Horrez gain, bigarren sexu eraso bat ere izan zela baieztatu du Azpeitiko udalak. Gabon deizuela, indarkeria matxista kasu horiek direla eta udalak festetako egitaraua bertan behera uztea erabaki du. Entzun, alkatearen hitzak. Azpeitiko udalak bere gaitzespen gogorrena azaldu nahi du gure herrian gertatutako erasorien aurka. Emakumeen aurkako indarkeria egiturazko arazo bat da. Eta emakumeak kontrolpean eta mendean izatea da haren helburua. Indarkeria hori ez da ekintza bakartuen edo azalpenik gabeko gertakarien emaitza. Adingabe bat larri zauritu da bart Tolosan ertzaintzaren karga batean. Ertzaintzaren pilotakada bat hartu eta gero ospitalera eraman zuten bart gazte bat eta antxe dago oraindik ere. Tolosako Alde Zaharrean gertatu zen eta herriko alkatean du Martinezek eman du horren berri isa sare sozialaren bidez. Haren erranetan gaztea larri zaurituta dago. Naiz edabideak jakinarazi duenez 16 urte ditu gazteak eta bilabonakoa da. Ertzaintzak aldiz esan du istiluen kontrako materiala erabili zutela ordena publikoa berrezartzeko. Eguraldiari begira urak gainezka egin du kostaldeko zenbait lekutan, ezta Paul? Gaur goizeko 6 eta 10 inguru itsasgora izan da eta ondorioz Bilboko itsasadarraren maila asko igo da Zorrotzaurreko uharteko hainbat etxebizitza urpetuta geldituz. Olabeagan ere urak hartuta gelditu dira. Erandion Obaia eta kalean sortu dira arazo gehien. Oria ibaiak gainezka egin du Orio eta Aia artean N653 errepidearen parean. Euskal Zinemak 6 sari lortu ditu aurtengo Goya sarietan. Gehien nabarmendu den lana 20.000 especies de abejas izan da Estibaliz Urresola Laudioarrarena. Estibaliz Urresola zona gure. «20.000 especies de abejas» es una película que habla sobre la importancia de nombrar las cosas y quería también aprovechar para nombrar lo que está sucediendo en Gaza, que es un genocidio y que tenemos que pedir a nuestros gobiernos que lo detengan. Es que ricasco. Y el Goya es para Ane Gabarain por 20.000 especies de abejas. Y viva la diversidad. Gabón, es que ricasco.
Ongi etorri gaueko albistegira, beste zenbait herritan bezala, Azpeitian ere inauteriak ospatzen ari dira egunotan. Alabaina, atzo elegante egunean emakume bat bortxatu zuten eta beste sexu eraso bat ere salatu zuten. Nagore Alkorta alkateak baieztatu duenez, gizonezko berari egotzi diote bi erasok eta ertzaintzak jada atxilotu du pertsona hori. Atxilotua polizia etxean dago eta ikerketa zabalik da oraindik. Azpeitiko udalak bere gaitzespen gogorrena azaldu nahi du gure herrian gertatutako erasorien aurka. Emakumeen aurkako indarkeria egiturazko arazo bat da. Eta emakumeak kontrolpean eta mendean izatea da haren helburua. Indarkeria hori ez da ekintza bakartuen edo azalpenik gabeko gertakarien emaitza. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak alarma horia ezarria zuen astelehen goizalderako marea biziaren eraginez itsasgora historikoa izan zitekeelakoan. Azkenean ez da horrenbesterako izan, baina itsasgorak arazo batzuk sortu ditu eta urek gainezka egin dute Bizkaiko itsasadarrean. Marea biziak zeuden gaurko iragarrita eta itsasgorako uholde txikiak eragin ditu Bilboko hainbat auzotan. Zorrozaurre eta Olabeagan, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Iragarpenak egun sentia baino lehen bete dira. Oso marea biziak dira eta horren ondorioz zenbait ibai ibilguetatik atera dira. Handienak Zorrozaurre inguruan eta Erandioko errepidean erregistratu dira, baita Oria ibaiaren inguruko zenbait guneetan ere, zehazki Aia eta Orio artean. Drainatze sistemak eta estolderia prest izateko gomendatu arren, Bilbon itsasadarrak gainezka egin du Olabeagan eta Zorrozaurren. Gainera, uhartean ura hainbat etxebizitzatara sartu da. Itsasgora goizeko 6etan izan da eta 5,18 metroko marea egon da. Segurtasun sailak abisu horia izan du indarrean goizeko 5etatik 7 arte, itsasertzeko inpaktuagatik. Erandion indarre sartu da ura eta herritarrek kutsatiak zabaldu dituzte etxeetara sare zein. Gainera, ura pilatu denez, errepidetik kontuz ibiltzeko gomendatu dute. Leioan, Udondo auzoan arazoak sortu ditu urak, baita Ondarroako azokaren inguruan ere. Gainera, goizeko 9etatik eguerdiko 3etaraino abisu horia ezarriko dute haizeengatik. Hego-mendebaldeko haizea goizean goiz ipar-mendebaldera aldatzea espero da. Bizkaitik Donostira izan ere Basque Culinary Centerren proiektu berriaren inguruan badugu berririk ikusi. Duela 5 aste ekin zieten Basque Culinary Centerren bigarren eraikinak Ros auzon eraikitzari. Eraikinak 9.200 metroko lursail bat hartuko duela aurre ikusten da, eta 9 solairu izango ditu, horietatik 4 lurrazpian. Gastronomia Open Ecosystem zentro berria eraiki nahi da. Bada inauterietan ere protagonismoa izan du Basque Culinary Centerren proiektuak. Manteo Parkearen aldeko konpartsa atera da kalera eta Uliako auzo elkarteko kideek Basque Culinary Center berriaren eraikuntzaren proiektua hartu dute abiapuntutzat aurtengo mozorrorako. Zuaiz, Sukaldari, Alkate eta bestelako mozorroak ikusi dira Donostiako kaleetan, eta Okendotik udaletxerainoko ibilbidea egin dute, proiektuaren aurka daudela zabaltzeko kopla kantari. Oroar proiektuaren aurkako ekintza ugari egiten ari dira, eta protesta jai giroan bistaratzen jarraitzeko Bia Sardinaren ehorzketara Manteoko parkearengatik dulua erakustera joango dira. Pasaden astean berriz obrak bisitatzera joan ziren herritarrak, eta ertzain ugari agertu ziren bertan. Hori bakarrik ez aintzat hartu behar da Manteoko institutua dagoela obren alboan, eta gazte horien guraso batzuk esatu dira obren zarata dela eta lan hauek institutuko ordutagitik kanpo zergatik ez diren egiten arbuiatu dute. Badauzi hau zeresan handia izaten ari da. Uliako auzo elkartea dagoeneko 3 errekurtso jarri ditu proiektua gelditu nahian.
Dena den pasaden astean Eneko Goia alkateak argi adierazi zuen errekurtsoek ez dutela udalaren jarduera geldiaraziko. El ayuntamiento no es poco habitual que nos encontremos con recursos de diversa índole, ¿no? Pero eso no paraliza la actuación municipal. Bizkaira itzuliz gatikatik Frantziara itsasoz joango den goi tentsioko argindar kablearen lanek aurrera jarraitzen duten. Paul Elizondo. Denbora batez proiektuak geldirik egon ostean gatikatik Kubnesaizera Frantziara joango den tentsio handiko kablea egiteko pausoak ematen hasi dira berriro gatikako bizilagunak erne dabiltza azken hilabeteotan eta salatu dute baimenik gabe ari direla erabiltzen gatikako herribideak. Udaletxean errekurtso bat aurkeztu interkonexio elektrikorik ez herri plataformak eta oraingoz obrak geldi daudela esan du Ekaitz Arbinaga plataformako kideak. Ingurumen gaietatik memoria gaietara goaz. Iruñean erakunde memorialistek manifestu bat argitaratu dute Askatasunaren plazako Los Bañosko mausoleo faxista eraisteko. Memoriaren aldeko 19 elkarteek erorien monumentuaren eraistearen eskaria mai gainean jarri dute berriro. Iruñeko udaltalde berriarekin batera eskakizun eta arazo zaharrak berri izan dira azken egunotan. 4 urte kasoi batean gordeta egon ostean, erorien monumentuarekin zer egiteko galdera berriro azaldu da, memoria historikoaren elkarteen artean. Prentsaurreko batean, 19 talde memorialistek bat egin dute aldarrikapenean, eta argiak izan dira eztabaidaren inguruan duten iritzian. Erorien monumentua eraitsi behar da. Entonces pedimos de manera unificada las 19 asociaciones que estamos aquí presentes el derribo del mismo. No creemos que la resignificación sea posible, porque creemos que se puede realizar el derribo si hay intención política. Si hay que ser valientes, seamos valientes. Que no sea una cuestión de miedo. Elkarteko bozera mailaren hitzetan ez dago debaterik eraikinari zentzu aldatzearen inguruan, monumentuaren esentzia bera batera ezina delako ideia horrekin, eta beraz, ezin da memorialeku bilakatu. Elkarte memorialistek adierazi nahi izan dute ere prest daudela edonorekin hitz egin eta biltzeko, baina uste dute ausardiaz jokatzeko momentua iritsi dela. Memoria gaiekin segiz, frankismoan errepresioa jasandako Gipuzkoako emakumeen bizipenak liburu batean bildu dituzte. Frankismo garaian emakume Gipuzkoarrek jasandako errepresioaren inguruko errealitate desberdinak batu dituzte Arantzadik eta Gipuzkoako Foru Aldundiak. 1936-1945 artean errepresio frankista jasan zuten emakumeak Gipuzkoako kasua azterlana aurkeztu berri dute. Arantzadi zientzia elkarteko historialaria den Jone Zulogak osatu du, beste 3 emakumeren ekarpenekin. Emakumeen irudia izandako rolak eta bizipenak erdegunan ipinita eta emakume hori guztiak aitortzeko helburuarekin. Historia ahaztu horri, isildu horri, erantzun bat emateko, ez? Eta iruditzen zait, liburu honen erantzuna, liburu hau erantzun hori izan daitekeela, ez da bere osotasunean osatuta egongo noski, baina bada nolabait erantzun minimo bat edo Gipuzkoako osotasuna hartzen duena bere kontutan, ez? Eta, aparailu frankista hori, errepresioaren aparailu hori kontutan hartzen duena. Argitalpen hau frankismoaren biktimen egia, justizia eta erreparazioa gauzatzeko bidean urrats garrantzitsua dela ezinbestekoa dela esan du Eider Mendoza diputatu nagusiak. Ai gaua, zer dezu isiltasunean. Munduko beldur, gorroto, injustizia eta gaiztakeria guztiak salatzen zituen abesti horrekin. Eta gogoratu naiz abesti honekin, gure herri txiki honetan emakume eta neska askok pasa dutelako gau beltza. Beraien bizitza eta beraien gorputzetan. 1926 urtean hasi eta diktaduran. Zergatik eta demokrazia eta askatasuna defendatzeagatik, zergatik eta emakume izate hutsagatik. Emakundek gizonduz zerbitzuan gehiago inbertituko duela jakinarazi du korronte matxistari aurre egiteko asmoz. Astelehen goizean bildu da Emakunde gizonduz programaren berriak emateko. Nerea Melgoza berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailburuak azaldu bezala, gizonduz estrategiaren aurrekontuan dituko dute, arau eta gizarte testinguru berria dela eta. Hortaz gain, berdintasunaren aldeko euskal zerbitzu bihurtuko da. Gizonduz, 2007an sortu zuen Emakundek, eta 2009an prestakuntza osoa martxan jarri zenetik, 32.000 pertsona inguruk parte hartu dute.
Miren Elgarrezta Emakundeko zuzendariak adierazi duen moduan, gizonduz erreferentziazko gobernu programa bilakatu da. Gizonduz programa ezaguna, aitzindaria eta erreferentea bada berdintasunaren alde gizonekin egin beharreko lanketan. Azken 16 urte hauetan jarduera ugari egin dira programa honen barruan. Kanpainak, prestakuntza, jardunaldiak, materialak, gazteriarentzako eta kargu publikoentzako proiektu espezifikoak, eragile ezberdinekiko lankidetzak eta aliantzak eta abar luze bat. Sailburuak esan bezala, emaitza bikaina jaso ditu ekimenak. Gizonduzeko prestakuntza ekintzak burutu dituzten 2 gizon izan dira agerraldian. Iñigo Esnaola Gasteizko Medizabala lanbide heziketako ikastetxe integratuko irakaslea, eta Iñaki Elezalde, Bilboko Udaleko herritarren segurtasuneko zuzendaria. Maskulinitate ez osasuntsua ezabatzeak duen garrantziaz ohartu dira, eta beraien hortasuna modu integralagoan eta genero estereotipotatik urrun garatzen ari dira. Formazio ezberdinekin hasi ginen eta ikusi genuen aspaldi gauza asko aldatu dira irakaskuntzan, baina badira oraindik ere oso gutxi aldatu direnak. Eta hoien artean maskulinitate toksiko edo ez oso osasuntsuak izango lirateke. Gizonduz programarekin, etxeko lanetan eta zaintza lanetan gizonen erantzunkizuna bilatzen da. Baita, jokabide matxistak ezabatu eta gizonen portaerak aldatu. Izan ere, ziur daude gizonekin lan egiteak berdintasunaren bidea errazten duela. 3 herritarretik 2 jokoaren irudi txarra edo oso txarra badute ere, datuen arabera, gero eta gehiago dira apustu etxeetara gerturatzen direnak. Gaur egungo gazteen arteko arazoen artean, apustu etxe eta jokoarena da gehien kezkatzen duenetako bat. Online apustuak, tabernetako apustu makinak, apustu etxeak, non nahi eskuragarri dituzte gazteek, adikzioaren ateak irekitzen dituzten leku eta aukerak. Naiz eta suspertu programako Garikoitz Mendigutxiak esan duen bezala, nerabeen artean adikzioa hitz egitea ez den guztiz zuzena. Azteko guk nerabei buruz edo adingabei buruz hitz egiten dugunean, drogei buruz, baina ere jokuen edo apostuen inguruko arazo hauen inguruak, ez dugu inoiz adikzioerik buruz hitz egiten. Adikzioa beste prozesua da, eta hori ja helduen historia bat, ez? Nerabe bat, dozoino adikzio bat izateko, normalean ez dira adikzioak, baliteke arazoak izatea edo jokoekin kasu honetan edo drogekin. Baina hori kokatzeko garrantzitsua da, jakitea. Nerabekin edo adingabekin ez dugu inoiz prebentzioan adikzioi buruz hitz egiten. Onartu du jokoarekin nerabe batzuek duten arazoa larria dela. Horrekin egunero, aurrez aurre lan egiten dute suspertu programako kideek, eta Nafarroako gobernuak jokoaren inguruan aurkeztuko duen araudi berria aitzaki hartuta, Iruñan duten egoitzara gerturatu gara, haien lanaz gehiago jakiteko. Suspertu prebentzio programa bat da. Adingabe edo nerabekin egiten dugun lan egiten dugun programa bat, ez bakarrik nerabekin, bere familiekin ere. Eta, arriskutsuak diren jokaeren prebentzio programa bat. Askotan erlazionatzen gaituzte bakarrik drogekin arazoak dituzten nerabeen inguruan, baino beste nolako arriskutsuak diren jokaerekin ere lan egiten dugu. Hau da, adibidez jokoak sortarazten dituen arazoen inguruan lan egiten dugu ere, edo beste arriskutsuak diren jokaerekin ere. Jakin nahi izan dugu, non izaten duen jokoaren arazoak bere jatorria, familia, lagunak, ingurua, baina suspertutik azaldu diguten normalean arazoaren zergatia multifaktoriala izan ohi dela. Hala ere, azpimarratu nahi izan du jokoaren kasuan bereziki 2 direla faktore nagusiak. Prebentzian orokorrean 2 faktore oso garrantzitsuak dira eta gainera jokoaren inguruan ikuste kasi garrantzitsuagoak direna. Alde batetikan normalizazioa eta bestaldetikan aksesibilitatea edo jokoari kasu honetan edo jokoan mugitzeko duzun errestasuna. 2 faktore horiek oso garrantzitsuak dira. Pertsona bat edo nerabe bat normaltzat ematen badu zerbait, jende guztian ikusten badu zerbait normala dela, askoz errazago izango da jokaera hori gerturatzea. Zentzu horretan publizitatea oso eraginkorra da. Jendartean duen normalizazio horretaz gehiago jakiteko, kalera atera nahi izan dugu ikusteko ea Iruñeko jendeak horren inguruan ze iritzi duen. Uste dut txarra dela, no? Bai.
Ez dut pentsatzen orokorrean, baina bai, ez da ona. Hombre, ez da normala, claro. Sistemari oso ongi etortzen zaio bai. Hortan nik ez dut ondo sartuta, ez dakit. Ez nahi ziur, iruditzen zait, bai, baina ez nahi ziur orokorrean. Bai, nire generazionen agian ez, baina gazteagoak, bai, uste dut bai normala dela ja. Hori ez dut ezagutzen, apustu hori, ez dizut, ez dakit nola egiten duten, ez dakit. Kuadrillatik, bai, ingurunaren gatik, ere, ez dakit. Espero dut familian ez, baina, bai. Nafarroako gobernuaren araudi berria, jokoaren arazoarekin amaitzeko tresna bezala positiboki baloratzen dute suspertu. Bueno, araudi hauek oso garrantzitsuak dira. Gu prebentzio ambientala deitzen duguna, ez? Hau da, gizarte osorako planteatu behar diren neurriak. Zentzu horretan, dekreto hau guretzat oso interesgarria eta norabide zentzu honean dabil guretzat. Oro har arazoari aurre egiteko eta prebentzioa lantzeko balio izan dezaketen baliabide guztiak ongi etorriak izanen dira jokoaren arazoa pairatzen dutenengandik eta haien inguruarengatik. Ikusi beharko da araudi berriak horretan laguntzen duen. Gaiz aldatuz, laguntza humanitarioko bere 12. misioari ekingo dio Aita Marik. Mundu mailako krisi humanitario betean itsasoratu da ontzi euskalduna, besteak beste Gaza, Siria, Pakistan, Afganistan, Kongo eta Yemenen indarkeria eta desplazamendua areagotu diren unean. Aita Mari itsas salbamentuko euskal ontziak gaur ekingo dio Mediterraneoko bere 12. misioari. Aurreko misioetan bezala, 8 profesional eta 6 voluntario joango dira ontzian. Voluntarioen artean, fotokazetari batek, mediku eta erizain banak eta 3 soroslek hartuko dute parte. Itsas salbamendu humanitarioak gero adierazi nahi die urtea astearekin bat abiatu zen crowdfundingaren arrakastan lagundu duten pertsona guztiei. Aurreikuspenak gainditu eta kanpaina luzatzeko aukera eman dietelako. Erregaia eta elikagaiak ordaintzeko behar diren funtzak lortuta, itsasoratu da berriz Aita Mari, laguntza humanitarioko misioan. Hala ere, badirak behar gehiago, hala nola sistema konponketak eta eguneratzea. Lagundu nahi izanez gero, kanpainak zabali jarraituko du itsasaldia amaitu arte. Mundu mailako krisi humanitario betean itsasoratu da ontzi euskalduna. Besteak beste, Gaza, Siria, Pakistan, Afganistan, Kongo eta Yemen indarkeria eta desplazamendua areagotu diren unean. Azaldu dutenez, gatazka horiek leku seguruagoetan babesa bilatzen duten pertsonen beharrak handitu dituzte, baita Europako eta beste eskualde batzuetarako migrazio fluxuak ere. Horregatik, inoiz baino gehiago funtsezko ikusten dute gobernuek utz egin duten lekuetan eragiten jarraitzea. Gehien behar duenari laguntza humanitarioa emateko konpromisoa berretsi dute, bereziki emakumei eta aurrei. Mediterraneo erdialdeko egoera aktiboki salatzeko misioarekin ere jarraitzen dute. Aita Mariko tripulazioak eskerrak eman nahi dizkie misio garrantzitsu hau martzen jartzen lagundu dioten erakunde eta pertsona guztiei. Politika gaietan EH Bilduren mahai politikoak Fernando Barrena proposatu du Europako Parlamentuko bozetarako hautagai gisa. Ekonomian Lapurditik Arabara, Arabatik Nafarroara, Bizkaian gero eta Gipuzkoan orain. Nekazarien eta abeltzainen protesta Gipuzkoako errepidetara ere heldu da astelehen honetan.
Protesta amaituta Aider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusiari euren kezkak biltzen zituen dokumentua helarazi diote. Euskadi Irratian gaur bertan egin dioten elkarrizketan Mendozak baserritarrek egiten duten lanaren garrantzia azpimarratu du eta haien lana beharrezkoa dela gehitu. Gipuzkoako Foru Aldundian jakinda egoera zailean bizi diala eta errentagarritasun arazoak dituztela, gu oso gertu gaude beti baserritarengandik. Hoi aipatu dizut nola sindikatu nagusiekin harreman oso estua daukagu, haiekin lanean gabiltza. Gipuzkoako Foru Aldundia garrantzia handia ematen dio baserritarrek egiten duten lanari, bertako produktu ona, osasuntsua, aldi berean ere gure ingurumena, gure inguruak, gure mendiak zaintzen dituzte, eta beraz aitortzen dugu egiten duten ekarpena, eta ezinbestekoa dugu ekonomiarentzat. Ere, hortaz, gertu egonda, haiek dituzten beharrei erantzuten saiatzen gea. Gasteizen Tubisairi autobusetako langileek greba mugagabea hasi dute. Greba mugagabeari hasiera eman zioten Tubisako langileek larun batean. Lehenengo egunetan plantillaren 100% grebarekin bat egin duela adierazi dute langileen ordezkariek. 30%ean ezarritako gutxieneko zerbitzuetako autobusak baino ez direlarik atera. Langileek salatu dutenez, enpresaren zuzendaritzak negoziazioa blokeatu du. Lan baldintza seguruak aldarrikatzen dituzte, zerbitzu duin bat emateko baldintzak hain zuzen. Euren eskaeren artean, zenbait lineatan bus gehiago funtzionamenduan jartzea, edota lanaldi osoa kontuan izango duen fitxatze sistema baten ezarpena. Azkeneko puntu honetan desadostasun nabariak daude langile eta zuzendaritzarekin batera. Udal gobernutik fitxatze sisteman aldaketarik egongo ez dela baieztatu dute. Iñaki Gurtubai zinegotziak eta Tubisako lehendakariak aipatu duenez, greba eskubidea errespetatzen bada ere, lanuzteak justifikaziorik ez du, langileen baldintzak jada oso onak baitira. Gauzak horrela Tubisako langileek greba mugarik gabe mantenduko dute, udalaren partetik proposamen duin bat jaso arte. Nafarroako aurtengo aurrekontuari dagokionez, zela sindikatuak greba feminista orokorreko aldarrikapenak jasotzeko eskatu du. Ela sindikatuak Nafarroako 2024ko aurrekontu proiektuari buruzko balorazioa aurkeztu du prentsaurrekoan eta azpimarratu nahi izan du Nafarroako gobernuak eta EH Bilduk onartuko duten aurrekontuek ez dituela aintzat hartzen greba feminista orokorrean egindako aldarrikapenak, zehazki zahar egoitzen inguruan. Nafarroako gobernuak eta talde subiranista sinatutako akordioak aurrekontuaren 0,07 baino ez duela eragit salatu nahi izan duelak eta bozeramaileen hitzetan formula honek okerreko mezua bidaltzen du. Aurrekontu antisozialak ditugu mahai gainean erabat baldintzatuak bi faktorengatik, gastu arauaren berreskuratzea eta erreforma fiskal bat egiteko ukapenagatik. Horrekin batera saldatu nahi dugu Nafarroko gobernuak mahai gainean jarri dituen aurrekontu hauek inolako parte hartze sozialik gabe egin direla eta hau etsigarria da guretzat, azken finean zerga politika eta aurrekontu politika hau partaidetza sozial eta sindikal zabal batenkin egiteko aukera erabat alde batera utzi delako. Eta zoritxarrez, hau da ikusten ari garena behin da berriz gobernu ezberdinekin, ez? Sindikatuaren hitzetan aurrekontua austeritate politikak baldintzatua dago eta uko egin zaio zerga erreforma egiteari, diru bilketak handitzeko eta langileentzako fiskalitate bidezkoagoa ezartzeko. Gauzak horrela, Ela sindikatuak elkarretaratzea deitu du otsailaren 16erako Nafarroako parlamentuaren aurrean. Haien hitzetan beste aurrekontu eta zerga politika eta greba feminista orokorraren aldarrikapenei eta Nafarroako egoitzen lehen hitzarmenaren beharra aldarrikatzeko. Mundu mailako berrietan Israelgo armadak bi baitu askatu ditu gaur goizaldean Rafan eta operazio militar horretan sarraski bat egitea leporatu dio Hamasek. Besteak beste, gazkinak eta tankeak erabili ditu Israelek eta Palestinako iturri ofizialean
arabera gutxienez 67 zibil hil ditu. Nazioartea geroz eta ozenago adierazten ari zaio Gazan urriaren 7tik egiten ari den erasoaldia eteteko, baina Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroak, defendatu egin du armadaren jokabidea. Gurera bueltan, kirolei begira, badugu berririk, ez da Jon Hernandez? Kirolari dagokionez, futbolarekin hasi behar dugu dagoeneko aste oso garrantzitsua baita Errealarentzat. Talde txuri-urdina asteazkenean izugarrizko partidua jokatuko du Parisen, Paris Saint-Germainen aurka txapeldunen ligan, final zortziko lehenengo norgehiagokan. Ez da momentua proposena Imanolen mutilentzat azken bolada emaitza positiboak lortzeko ezinean baita. Pasaden larun batean, Osasunaren aurkako Euskal Derbian Donostiarrak galdu egin zuten 1-1 Errealearenan. Iruñarrak sekula emaitza positiboa lortu zuten, ante Budimerren goli esker, eta oraingoz jaitsiera postuetatik 12 puntura kokatzen dira. Beste aldetik, Errealan beste pausu atxera eman zuen, eta giro txarrarekin Paris Saint-Germainen aurkako kanporaketa aurre egingo dio. Ez da bat ere seguru Mikel Oyarzabal kapitaina Frantzian egongo denik, oraindik Gironan jasotako kolpean ezinean uzten baitio. Gainera, azken 4 partiduetan Errealak ez du gola sartu eta horrek duda handiak eragiten dio talde gipuzkoarrari. Ligako gure beste ordezkari batek Alabesek berdindu egin zuen Villarrealaren aurka Samu Morodion lehenengo gola sartu egin zuen, baina Kuenkak atsedenaldia baino lehen bana egin zuen. Azkenean, gasteiztarrak puntu bat eskuratu zuten Mendizorrozan sailkapeneko alde epelean jarraitzeko. Azkenik, Atletikek astelehen honetan Almerian jokatuko du, Nico Williams eta Gorka Guruzeta barik, biak oraindik arazo fisikoak baitituzte. Garaipena lortuz gero, Lehoiak oso ondo jarriko ziren ligan, Atletico Madrid puntu berarekin 28 zuzen ere. Bigarren mailan gure taldeek emaitza positiboak eskuratu dute. Eibarrek oso garrantzi handiko garaipena lortu du igandean 1-0 Zaragozaren aurka, eta lidertzatik 2 puntura jarri dira Joseba Etxeberriaren mutilak. Gainera, Amorebietak ez du amore eman nahi eta larun batean jokatutako partiduan Elche gainditu zuen 1-0 Lezaman. Eta asteburu honetan Bundesligari buruz ere hitz egin behar dugu. Xabi Alonsoren Bayer Leverkusenek Liga Alemaniarra irabazteko aurrera pausua eman baitu. Sekulako emaitza 3-0 garaipena lortu ostean Bayern Munichen aurka. Tolosarra oso ondo gidatzen ari da Bundesligako taldea eta orain favorito nagusiena da lehen postuan denboraldia bukatzeko. Beste kirolei buruz, Dustin Johnsonek irabazi du Live Las Vegasen, John Ram 4 kolpera zuela. Barrikako golflaria lehen postuetan egonda beti Las Vegasen, baina 15. zuloko bogi batek tituloa lortzeko favoritoetatik kanpo utzi du 8. amaitzeko. Taldekako zelkapenari dagokionez, Smash GZek lortu du garaipena, Brooks Kopkaren giderretxapenean. John Ramen, 13. legioak egindako torneoa nabarmena izan da berriro ere 5. postuan amaituz. Eta bukatzeko, pilotan binakako txapelketaren 13. jardunaldia ospatu da asteburu honetan. Peña bigarrena, Albizu bikoteak playofferako txartela ziurtatu dute, Etxeberria eta Erostarbe mendean hartuta 22 eta 10. Galduarren, Etxeberriak eta Zabaletak sailkapeneko 2. postuan jarraitzen dute 8 garaipenekin. Gainera, Zabalak eta Martijak Artolaren eta Imazen bolada eten dute 12 amaitxadakin. Txapelketako euren 7. garaipena lortu dute Labriten, azken 6 partidak jarraian irabazi dituen bikoteren aurka. Beste alde batetik, Lasok eta Arangurenek bizirik jarraitzen dute, Eskurdia eta Tolosa aldiz kanpoan geratu dira 10 eta 22. 4 pilotariek partidoan gogorra baina distirarik gabeko jokatu dut eta Faiako pilotalekuan. Baikoko bikoteak astelenean Elordi Rezusta bikoteak egiten duenaren zain egon beharko du, Azpekoak aldiz agur esan dio txapelketari. Eta azkenik, Jokin Altunak mintuta du eskerreskua, eta ez da pres egongo txailaren 13. Tolosan Peña bigarrena Albizu bikotaren kontrako lehiatzeko txapelketan. Kulturara salto egin aurretik ezin aipatu gabe utzi Euskal Herriko talde mistoak munduko sokatira txapelketa irabazi duela beti gazteko tiralariekin.
Kulturan Iñaki Binasprek irabazi du Arabako bertsolari txapelketako 3. final laurdena. Iñaki Binaspre izan da garaile Arabako bertsolari txapelketaren azkeneko final laurdenetan. Abetxukuarrak 273 puntu eskuratu zituen Laudion jokatutako saioan eta final erdietarako pase zuzena lortu zuen. Peru Abarrategi Izarran eta Aroa Arrizubietako Jonen egin zuten moduan. Laudioko saioarekin txapelketaren lehenengo fasea amaitu da eta jada ezagutzen ditugu final aurrekoetara sailkatutako 12 bertsolariren izenak. Binaspre eta Abarrategik Aramaion jokatuko dute final erdia. Ekaitz Samaniego, Elizaldua, Manes Agirre eta Unai Andarekin batera otsailaren 24an. Arrizubietak beraldetik Dulantzin arituko da martxoaren 2an, Aitor Ugarte, Asier Otamendi, Izar Mendiguren, Paula Amilburu eta Xabi Goarekin batera. Bi saio horien irabazleek, puntu gehien eskuratzen duten beste 4 bertsolarirekin batera, Gasteizen jokatuko den final handira sailkatuko dira. Arabako bertsolari txapelketaren 40. edizioaren finala principal antzokean izango da zuzen martxoaren 16an. Inauterieri begira, Mundakako Aratusteetan izan da Paul Elizondo lankidea. Gerturatu gaitezen. Inauteri edo Aratuzetako igandetan urtero bezala Mundakarrek Atorren eta Lamien eguna ospatu ohi dute, hain zuzen Goiza herriko gizonena Atorrena izanik eta arratsaldea emakumena Lamiena. Egun guztian zehar ez da inoiz kantarik ez da dantzarik falta, herriko kulturaz bustitzeko aukera aparta etorkin eta herriko txikienentzat. Inauteri edo Aratuzetako igandeak urtero zeresan handia dauka Mundakarrentzat, gizon, emakume eta haur guztientzat urteko egun itxaronetakoa izan ohi da, non kanturik eta dantzarik inoiz falta ez diren. Goizean herriko gizonak atorrak deituak eta alaiantziak zuriz jantzen dira goitik behera eta aurpegiak margotu negartanta eta musika notekin kantu kantari aritzeko herriko kaleetan zehar gitarrak eskuan harturik. Dakitenez, udaletzean 1840ko gutun bat azaldu zen non atorrak hainbat mendez Mundakako kaleetan barrena ibili direla adierazten duena. Goiza gizonen adelarik arratsaldea emakumeena da Lamiena hain zuzen, janzkera guztiz kontrako erabiltzen dute hauek. Aurpegiak guztiz margotuta eta janzkera beltzarekin, herriko kaleetatik abesten ibiltzen diren arren garrasi eta dantza ugari ere egiten dituzte. Hauen kasuan ospakizun berria dela, esan daiteke duela 41 urte emakume talde batek hasitako ohitura. Talde biak talde bakoitzeko zuzendari batek giatuta aritzen dira abesten eta dantzatzen haien papera bere bizikoa da. Taldekideak motibatzeaz gain ikuskizuna ere eskaini behar dutelako. Bizkaiako inauterietako ospakizun berezienetakoa izan ohi da Mundakako Ator eta Lamiena, baina herriak ere ez du mozorrotzeko aukerarik galtzen. Musika eta elkartasunak bat egingo dute berriro otsailaren 24an Durangon. Ez galdu. Tik, tak, tik, tak. Irri bat, keinu bat, malko bat, asperen bat, desio bat, amets bat, bizitza bat. Denbora arnasa da eta itolarria. Lasaitasuna da eta egonezina. Denbora maitasuna da, eta mina ere bada. 40 minutu lokutorioan, zizta da. Tik, tak, tik, tak. Oiukatu gura dut, noiz etorriko zara? Heldu gara albistegiaren amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere badakizue informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian. Jarraian, Alex Aginagalde pantaiak euskaraz ekimeneko bozeramailea izango dugu gurean. Bihar izango gara bueltan albiste gehiagorekin, ongi izan. Gerozetan hitz eta zabalagoa den ikusentzunezkoen munduan, euskararen presentzia gero eta txikiagoa da. Hala diote
pantaiak euskarazko ikus-entzunezkoen aldeko ekimeneko kideek. Izan ere, datuei begiratuz, Hego Euskal Herriko zinemetan 2023an izan diren 574 estreinalditik 4 besterik ez dira izan jatorriz euskaraz. Gaia hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Alex Aginagalde, pantaiak euskaraz ekimeneko bozeramailea. Arratsaldeon, Alex. Arratsaldeon. Hasteko, zer da pantaiak euskaraz ekimena? Bueno, ikus-entzunezkoen munduan euskararen presentzia biderkatu nahi duen ekimena gera. Gaur egun pantailek geroz eta denbora gehiago hartzen dute gure bizitzetan eta gure aisialdian, eta horregatik uste dugu hizkuntza ohituretan eragiteko erabat ezinbestekoa dela pantaila hauetako edukiak euskaraz egotea. Nondik edo zein beharretatik sortu zen plataforma? Bueno, baduela 2021 hasieran edo 20 bukaeran hainbat guraso eta euskaltzale elkartu ginen hemen Donostia aldean Disney Plus euskeraz plataforma katalanez jarriko zutela horren berri eman zutenean. Eta sinaura kanpaina bat abiatu genuen, azken finean Disney Plus plataforma aurrei zuzenduriko eduki gehien biltzen zituen plataforma zelako, Disney, Marvel, Star Wars, Pixar eta eduki guzti horiek biltzen zituelako. Eta sinaura kanpaina horren ondoren, beste herritar talde batek Bizkaian Netflixi euskerazko edukiak eskatzeko beste kanpaina bat abiatu zuen. Eta, gero euskalgintzako beste eragile batzuekin eta ikus-entzunezkoetako beste eragile batzuekin elkarlanean, pantaiak euskeraz ekimena sortu genuen 2021ko ekainean, okerrez banago, eta hori izan zen jatorria. Pantailetan euskararen presentzia biderkatzeko herri ekimena da orduan zuena, zein da egun euskal ikus-entzunezkoetan eta baita hedabideetan euskarak duen egoera? Bueno, panorama bildurgarria da, ez? Milaka eta milaka ikus-entzunezko ditugu geroz eta euskarri gehiagotan, smartphoneetan, sare sozialetan, streaming plataformetan, zineman, mugikorretan, telebistan, konsumitzen dira ikus-entzunezkoak, eta streaming plataformetan edukien 0,1 baino gutxiago dago euskeraz. Oraintxe salatu dugun bezala, zinemetan 2 inguru dira euskeraz eskaintzen diren edukiak, eta telebistan ere, 50 telebista kateren artean euskeraz pare baditu, gero tokiko telebista batzuk baita ere, zorionez, baino ditugun telebista kate horietan ere, esate baterako, telesaiak eta zinemarik ez da eskaintzen euskeraz helduentzako, ez? Orduan, panorama nahiko txarra da. Zein ondorio izan ditzake peluzera gure hizkuntzak ikus-entzunezkoetan duen presentzia eskasak? Izan edozein adintartetan? Hor, badaude hainbat ikerketa soziolinguistiko esaten dutenak aisialdiko esperientziek erabateko lotura dutela gure hizkuntza ohiturekin. Orduan, batez ere aisialdiko esperientzia positiboek eragin zuzena dutela gure hizkuntza hautuetan. Eta orduan, kontutan izan da gaur egun aisialdia mugikorrei, tabletei, streaming plataformei, hau da, pantailei geroz eta lotuago dagoela, pantaila hauetan euskerak presentzia txikia izateak, esan nahiko luke, esan nahiko du, eta esan nahi du, zoritxarrez azkeneko datuekin ikusten dugun bezala, gazten artean eta, helduen artean baita ere, euskararen erabilera gutxitzen ari dela. Orduan, esan genezake hizkuntza zein kultura ikuspegitik larrialdian gaudela, ezta? Hori da guk salatzen duguna, ez? Eta guk iaz legebiltzarrean horixe esan genuen, ez? Larrialdi egoera batean gaudela, badakigu ez dela euskerak bizi duen mantxotze edo erabilera datu kaskarren egoera horren erantzule bakarra ez direla pantailak, badaude, hirigintza, migrazioa, globalizazioa eta beste mila faktore, baina pantailena estrategikoa den arloetako bat da, eta hala jaso dute berriki baita ere euskararen bizi berritzerako aroa plan berrian, ez? 5 ardatz estrategikoen artean, batek ingurune digitalarekin zerikusia du eta besteak ikus-entzunezkoekin edo pantailekin, ez? Orduan, badirudi
euskeraren inguruko erakundeak ere konturatu direla gaiaren garrantziaz. Instituzioak aipatu dituzula, euskarazko politikak sustatu behar direla ere esan izan duzue askotan, azken politikei begira aipatu duzun bezala, aroa plana aurkeztu dute Bingen Zupiriak eta Eusko Jaurlaritzak. Ingurune digitalean euskarak presentzia gehiago izateko asmoa du plan berri honek, eta lankidetzan ere lan egin nahi dutela esan izan dute. Zuekin harremanetan jarri izan dira hau lortzeko? Bueno, momentuz ez, plan hau egiteko orduan ez, baina aurrera begira gu lankidetzan aritzeko prest gaude, badakigu euskalgintzako hainbat eragile eta soziolinguistika klusterreko hainbat kide eta aditu aritu direla plan hau egiten, eta guk aurki duguna da, argi daukaguna da, planak garrantzitsuena baliabideak direla, ez? Plan horiek aurrera ateratzeko baliabideak, eta ikusentzunezkoen alorrean uste dugu funtsezkoa dela, euskerazko ikusentzunezkoetara bideratzen diren baliabideak biderkatzea, eta horrekin batera araudiak eta irizpideak ere garatzea. Edo hori etorkizunera begira izango litzateke, bestalde gaur egun euskaldunoi gure hizkuntza eskubideak urratzen zaizkigu ikusentzunezkoetan? Era bat, ez? Kontsumitzaile bezala hasteko, zinemara goazen bakoitzean, ez baldin bada urtean euskeraz eskaintzen dituzten aurrentzat bikoiztutako 10 filmak, gainontzean euskal ekoizpenen gaude euskera zerbait ikusteko, eta gainera euskal ekoizpen horiek oso zaila dute zinemetara iristea, ez euskeraz sortzen diren ekoizpen horiek, ez? Adibidez iaz, 4 euskerazko ekoizpen iritsi ziren zinemetara, eta beste 10 aipatu bezala aurrentzat bikoiztutakoak izan ziren, baina hori esandakoa, urteko zinema eskaintzan 574 film eskaintzen baldin badira, euskerazkoak 2 inguru dira, eta orduan kontsumitzaile bezala ere, gu zinemara goazenean gure hizkuntza eskubideak urratuak suertatzen dira. Ikusentzunezkoetan, eta baita hedabide munduan, askotan hizkuntza hautaketarako, hizkuntza bat edo beste hautatzeko, kontsumitzaileen ohiturei erreparatzen zaio askotan, datuei erreparatzen zaio askotan, jendeak streaming bidez edo eta zuzenekoak ikusteko. Esaterako, EITB-en euskarazko kontsumoa 22,5 da, datu txikia esan genezake agian Euskal Herriko biztanleriari begira. Zuen ustez, zein lotura dute hedabideek eta kontsumitzaileek euskarari begira? Hau da, kontsumitzaileek ere haien ardura dute euskaraz edukiak kontsumitzeko, edo eta hedabideek dute ardura biztanleriak euskaraz jaso ahal izateko edukia? Hor argi dago euskaldun komunitatea aldun du, eta euskeraz dagoen hori kontsumitzeko deia eta hori sustatzeko deia zabaldu behar degula gure artean. Baina, sarritan erakundeek trampa moduan erabiltzen dute euskerazko edukiek nahikoa ikuslerik ez dutela, esaten dute euskerazko edukirik ez eskaintzeko, ez? Hau da, aitzakia bezala euskerazko edukirik ez sortzeko. Eta hori trampa hutsa da, eta gainera kontutan izan behar dugu kasu honetan merkatuaren legen arabera soilik ezin direla aritu erakundeak, hau da, ikusentzunezkoen gaian eta euskerazko ikusentzunezkoen gaian, azken finean hizkuntza eskubideak eta herritarren eskubideak jokoan daudelako. Orduan, herritarren eskubideak jokoan daudenean ezin diote begiratu soilik kontsumo datuei eta merkatuko logikari, ez? Hori da zuek diozuena, bestalde, adibidez EITB-ko zuzendari Unai Iparragirrek esan izan du nazioarteko filmak ez dituztela EITB-en ematen, ikusle datu txikiak dituztelako. Honen aurrean, EITB-en bertan ere irakurketa bat ere eginda dute, elkarlana egiten duzu EITB-ko langileekin?
Bueno, baditugu gure harremanak EITB-rekin, gainontzeko erakundeekin ditugun bezala, eta guk ez dugu ikuspegi hori partekatzen, ez? Euskarazko zinemarik ez eskaintzeko arrazoia soilik audientzia izatea, nolabait trampa egitea da, daramagulagoko hamarkada luze bat, euskarazko zinema oso salbuespenezko zerbait izan dela ETB-en, eta orduan normala da jendeak zinema ETB-en euskaraz ikusteko ohiturarik ez izatea. Eta filme batzuk botatzen dituzunean, gaueko 11:00 kontsumo datuak txarrak izatea, normala da azken finean, ez? Orduan, lehenik eduki gehiago behar dira euskaraz ikusi ahal izateko, eta bigarrenik kalitatezko edukiak, ordutegi egokiak, eta sustapen egokia behar da, ez? La noche de moduko saio bat euskaraz egingo balute, bertan jartzen diren baliabideekin, puntako nazioarteko filmak eskainiz, eta aste osoan zehar promozio kanpaina izugarria eginez EITB-ko kate ezberdinetan, irratietan eta sareetan, ziur audientzia datuak oso onak izango liratekela. Egiten baldin baduzu zinea zetaz bezalako esperimentu hori, orain dela hilabete batzuk, 4 urte eta gero, zinemari buruzko euskarazko saio bat berreskuratzeko ahalegina egin du ETB-ek, eta hori txalogarria da noski, baina 14 film horiek eman zituztenean, 12 film eman zituzten, promozio nahiko gutxi eginaz, eta gainera film horien lehenengo filma gazteleraz eman zuten ETB baten. Orduan horrek ere ikusentzuleak atzera bota zituen. Aipatu bezala, EITB batek zinea zetak saioa estreinatu zuen, eta Euskal Zinemari eskainitako programa bat zen berez, baina lehen filma gaztelaniazko audioarekin eta euskarazko azpidatziekin eman zuten. Hau adibide bat besterik ez da, zein da zuen ustez bidea euskarazko azpitituluak egitea edo bikoizketa sustatzea? Biak dira uztargarriak, ez? Argi dago haur eta gaztentzako edukiak bikoiztuak izan behar direla, munduko herrialde guztietan bikoiztuak eskaintzen diren moduan. Eta gero, helduentzako zinema jatorrizko bertsioan euskaraz azpidatzita eskaini ahalko litzatekela, hori ere aurrera pauso bat izango litzateke. Zergaitik ez bota ETB-biko filme guztiak bertsio originalean eta euskarazko eta gaztelerazko azpidatziekin, bakoitzak erabaki ezala ze azpidatzi jarri, molateke zinema gehiago euskaraz azpidatzita ere ikusi ahal izateko, baina guk uste dugu 80, 90, 2000ko hamarkadetan bezala euskarazko bikoizketa berreskuratu behar dela, eta horri behar duen lekua eman behar zaiola, azken finean gure ekoizpen propioak gure herriaren tamaina kontutan izan da, urtean 10, 20, 30 edo 40 izan daitezke, ez, ditugun baliabide guztiak horretara jarrita, baino gaur egun ordu asko pasatzen dugu pantailen aurrean, eta orduan, euskaraz kontsumitzeko aukera eta eskubide hori bermatu ahal izateko beharrezkoa daren nazioarteko filmak eta edukiak eta telesaiak euskara bikoiztea. Eta, guk uste dugu hori berriz indartu beharreko lerro bat izango dela. Jatorrira itzuliz, aipatu duzu Netflix, Disney Plus eta horrelako streaming bidezko plataforma euskaraz egitearen alde sortu zela pantaiak euskaraz, eta gaur egun euskarazko streaming plataforma bat sortu izan da, hau primeran plataforma da. Positiboki baloratzen duzue plataforma honen sorrera? Bai, erabat, ez guk pantaiak euskaraz sortu zenetik, beti aldarrikatu izan dugu euskaraz streaming plataforma sortzea beharrezkoa zela, hain zuzen ere, hori ez, bertako zein nazioarteko eduki euskaratuz hornitutako plataforma erakargarri bat, euskal hiztun komunitatearen erreferente izango dena, ez? Euskaldunok ez ibili behar izateko plataforma batean eta bestean, edo web orri piratetan edo alegaletan euskarazko edukiak bilatzen, ez? Orduan guretzako aurrera pausa handia izan da, primeran plataformaren sorrera, baina eduki askoz hornitzen ari dira, eta, pentsatzen dugu horrela jarraitu behar dela, baliabideak eskainiz,
eta eduki berriak eta kalitatezkoak etengabe sartuz bertan, ez? Eta guretzako bai oso pauso garrantzitsua izan da. Azkenik, ezin da ukatu euskarazko ikus-entzunezkoetan lan handia dagoela oraindik egiteke. Zein da plataformatik egin nahi duzuen hurrengo pausoa? Bueno, guk uste dugu funtsezkoa dela legeak eta arauak sortzea, ez? Euskal Herrian ebaileak bai Nafarroak badituzte eskumenak ikus-entzunezkoen eta zinemaren arloan araudi propioak garatzeko, eta orduan pentsatzen dugu zinemaren arloa eta ikus-entzunezkoen arloa orokortasunean arautzeko lege propioak izatea aurrera pauso handia izango litzateke dela alde batetik sektorea saretzeko eta bere osotasunean arautzeko, eta beste batetik lege horietan euskerazko edukiei kuotak ezarri ahal izango litzaizkiekelako esate baterako.